miseria. La vida es un derecho, no un negocio. Pasaden ostegunean 2248 etxe bizitzek babes sozialekoak izaten jarraitzea lortu genuen etxe bizitzarako ekintza sindikalari esker. Bizilagunek egindako borrokari esker eta horregatik gaur mobilizatu gara Arrotxapean, Etxabakoizen, Sanduzelai eta Bustintzurin. Testaren gatazkaren aurrean gure eskubideak defendatzeko. Nuestro negocio, nuestra miseria. Testaren esku 500 etxe bizitza daude eta horietara gobernua berandu iritsi da. Negozioa ezartzen delako familien interesen gainetik eta horregatik ezinbestekoa ikusten duguna da titulartasun publikoa berreskuratzea etxe bizitza hauetarako. Eskubidea da. La vivienda. Es un derecho. Ez dugu enpresarien eta sustatzaileen mehatxuak onartuko. Ez ditugu etxegabetzerik onartuko eta horregatik beti eta Nafarroa osoan etxe bizitzaren aldeko eskubidea defendatuko dugu.